YouTube, 20, Facebook eta Twitter bezalako aplikazioek saretik eguneroko bizitzara egin dute salto. Giza sareek, blogek, wikiek eta ehunka aplikazioak eta erramintak osatzen dute bigarren generazioa. Baina zer da 2.0 generazioa? Jarrera bat, elkarrekin ezagutza eraikitzea, partekatzea ezagutza, denok denongandik ikastea, orduan ez da teknologia bakarrik, hori baino asko ez gehiago. Web aktibo eta dinamikoak, erabiltzailea da protagonista eta komunitate bat sortzea da helburua. Horregatik erabiltzaileekin, hau da, herritarrekin bat izatea da aplikazio honekin Gipuzkoako Aldundiak lortu nahi duena. Elkarlana sortzea, alde batetik hiritarrak, beste batetik erakunde publikoak eta baita ere elkarte publikoak. Guzti horien artean sortu behar daukagu olatu bat, denen artean elkarlanaren bidez, euskal kulturak hartu dezan arnaz berri bat. Guretzako hau izango litzateke gure asmo nagusia. Olatu horretan, aurrepauso horretan, herritarrekin batera gure hizkuntza, kultura eta nortasuna sarean ere partekatzeko sortu da Gipuzkoa 2.0 proiektua.